Digital Manufacturing Master dualean, ikaslea, unibertsitatea eta enpresa lotzea posible da. Etorkizuneko industriaren giltzarri izan nahi badezu, hasi zaitez ikasten IMH eskaintzen duen fabrikazio digitalaren masterretan. Mastera gomendatuko nuke, Industria 4.0ko teknologien inguruko ikuspegi orokor bat eduki nahi duenari. Aukera berri bat, lan egin eta aldi berean ikasteko. Master honekin Industria 4.0 erronkei erantzuteko lider bihurtu zaitezke. Digital Manufacturing Unibertsitate Masterra. Lan egin eta ikasi, etorkizuna giltzarri.